Arluxet iztegi entziklopedikoan gaurko hitza begiratzen badugu, esan nahi ezberdinekin egingo dugu topo. Guk ondoren aipatuko dugunari erreparatuko diogu. Arrabio, izena, zoologian salamandridoen familiako anfibio kaudatua, 18 zentimetroraino azten dena. Azala beltza da eta orbain horiz jantzia dago. Burua biribila da eta begi irtenak ditu. Parotoide guruinak oso nabariak dira eta sustantzia toksiko bat jariatzen dute. Ovoviviparoa da eta artropodo eta beste organo gabez elikatzen da. Gautarra da eta oso arrunta. Uzeiren sinonimoen hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoak topatu ditugu arrabio hitzarentzat. Arruli, erube. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Patxiku Perurenaren arrizko pareta erdiurratuak biografiatik pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Nere bizian, arrunt kutsitan ikusten ditut arrabioak eta gaur goizean, Irolako borda ondoan ustelduxia zegoen zotz pilarretzen ari naizela agertu zait bat, aspaldiko partez, azpiko zolan suak errenai ezik utzi didan orbel mordo ezean.